Eguerdion, ongi etorriak zuen fedea bizkortu nahiez, Jainkoaren hitza entzutera etorri zeraten lagun eta fededun guztiok. Munduaren autonomia eta nortasuna etzen onartzen garai batean, Aita Santuaren agintea onartzen zen guztien gainetik, eta Elizaren agintea ezartzen zen muga sinestezinoskotaraino. Jesus errege zenez, eskubide, privilegio eta botere osoa Elizarenak omen ziren. Eta Jesus espirituaren zuzendaria besterik ez. Vatikanoko bigarren kontzilioaren ondoren, Kristo erregearen jaia, giroa aldatu denez, beste era batera ulertu behar da. Mundua ez da Elizarena, badu bere nortasuna eta autonomia munduak eta gizakiak. Fede ikuspegitik bakarrik esan dezakegu Jesus munduaren eta gizakiaren errege dela. Jesusen erregetza ez da Elizaren botere eta distiran agertzen. Zuzentasuna, zerbitzu eta errukizko jokaeran agertzen da egiazko erregetza. Erregetza hori ulertzeko Jesusen jokaera ikusi eta ikasi nahi dugu gaur. Hasi dezagun gaurko ospaketa hau Jesusi abestuz, zutik jarri eta zure erreinua. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Senideok, liturgi urte osoan ospatu dugun misterioa biltzen digu gaurko festaburuak, Jesu Kristo erregeren egunak. Gure ospakizunaren hasieran, gure errege errukitsuari eskadi ezaiogun bekatariontzako errukia. Jesus jauna, gizakioi maitasunaren egia, azaltzen diguzuna, erruki jauna. Jesus jauna,
diren guztien erregea, Kristo erruki. Jesus jauna, zure erreinuaren hartzaile, egiten gaituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra. Eta gure bekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, diren guztien erregeden zeure seme maitea ezarri zenuen gauza guztien oinarri eta buru. Egizu onbera, izaki guztiek
bekatuaren uztarpetik askaturik, zu zerbitza zaitzatela beti eta goretsi. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baitan, gizaldi eta gizaldietan. Literatura apokaliptikoan, Mesias salbamenaren bitarteko zerutik datorrela aitortzen da. Bere giza itxuran, jainkoaren salbamen indarra agertzen duela, hori erantzuko dugu Danielen liburutik. Por el Hijo del Hombre se anuncia el reino de Dios, que llena el espacio y el tiempo de la historia y lo rebosa. Esa visión del final ilumina el presente de los humanos que esperan. Su reino no acabará. Escuchemos del libro del Apocalipsis. Danielen profezia liburutik. Neure gau ikuskarian, gizaseme antzeko bat ikusi nuen zeruko odeietan etortzen. Gizon zaharragana hurbildu zenean, beroni aurkeztu zioten. Agintea, aintza eta erregetza eman zioten. Herri, nazio eta hizkuntza guztietako jendeak zerbitzatzen zuen. Haren agintea betierekoa, ez da inoiz bukatuko. Haren erregetza ez da inoiz ondatuko. Jaunak esana, jaunak ospean du berriko, bere indarra du soineko. Denok berriz. Jaunak ospea du herriko, bere indarra du soineko. Errege da jauna ospez jantzia, jauna indarrez jantzia eta ingoratua. Sendo ezarria dago mundua, ez du koloka egingo. Betikoa zarazu. Jaunak ospea du berriko, bere indarra du soineko. Zure tronua sendo ezarria dago betidanik, zure erabakia fidagarri dira. Zure etxea santutasunez eder jauna, betiereko egunetan. Jaunak ospea du berriko, bere indarra du soineko. Betiko bizitzan bizi da Kristo. Guri itxoiten eta gure hemengo bizitza bizkortzen eta adorez betetzen, esango digu Apokalipsi liburuak. Nuestra espera y esperanza no es meramente pasiva, sino decididamente combativa y operante. Escuchemos del libro del Apocalipsis. Apokalipsia liburutik.
Grazia zuei eta bakea Jesu Kristoren partetik, testigu leiala, hilen arteko lehenengo piztua eta munduko erregeen buruzagia denaren partetik. Maite gaituenari eta bere odolaz geure bekatuetatik askatu gaituenari, jainko bere aitarentzat errege eta apaiz den herri egin gaituenari, aintza eta agintea gizaldi eta gizaldietan, amen. Hara, odei artean dator, denek ikusiko dute, baita zulatu zutenek ere, eta lurreko leinu guztiek hiletan negarra egingo dute harengatik. Bai, amen. Audio jaunak, ni naiz alfa eta omega, baden, bazen eta etortzekoa den ura, ahal guztiduna. Jaunak esana, Eskerrak zoriak. Jesukristok adierazten eta aldarrikatzen duen erreinua ez da mundu hontakoa. Gure legeek ezin dute antolatuta zuzendu erreinu bide hori. La Iglesia no debe jamás aliarse ni identificarse con ningún poder de este mundo, ni ofrecerse como alternativa ideal del poder civil. Ireki dezagun bihotza Jesusen esana onartzeko, zutik jarri eta alelujaka. Denok aleluya. Bedinkatua jaunaren izenean datorrena. Bedinkatua gure aita, Daviden gandik datorren erreinua. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aintza Aldi hartan, Pilatok esan zion Jesusi, zu judutarren errege alzara? Jesusek erantzun, zeure buruz galdetzen aldidazu hori, ala besteren batek esan dizu niretzat. Pilatok, judutarra ote naiz badani, zure herritarrek eta apaiz nagusiek ekarri zaituzte niregana. Zer egituzu? Jesusek orduan, nire erregetza ez da mundu honetakoa. Mundu honetakoa balitz nire erregetza, nire zaintzaileek gogor egingo lukete.
ni judutarren esku geldi ez nendin. Nire erregetza ordea ez da hemengoa. Pilatok, errege zara beraz. Jesusek erantzun zion, zer horrek diozu, errege naiz. Horretarako jaioa naiz, eta horretarako etorria mundura. Egiari aitormen egiteko. Egiaren denak entzuten du nire hitza. Jaunak esana, Kristau senideok, azaroaren azken aldera, urte zibila bukatzeko hilabete pasatxo falta denean, kristauok gure liturgia urtea burutzen dugu, eta hain zuzen ere, Jesu Kristo diren guztien errege aitortuz. Antzinako agintari irudi nagusia erregearena zen. Eta bere autoritatea Jainkoaren gandik zetorkion. Honela esaten zaigu salmo batean. Ene Jainko, emaiozu zure zuzentasuna, zure justizia erregeari. Berak libratuko du laguntza eske oiuka ari den beharsua. Nork defendaturik ez duen doakabea. Gupida izango die giza gaixo eta pobrei. Bizia salbatuko beharsuei. Berak babestuko ditu biolentzia eta bidegabekeriatik. Balio handia izango du haien biziak berarentzat. Asmo bikain hauek ordea, nekez betetzen ziren gizon emakumeen egunerokoan. Eta hala ere, nahi eta ezinaren erdian, Jainkoak mendera ezineko itxaropena eragiten zuen bere herrian. Profeta eta jakintsu harrigarriak sorraraziz. Horrela, errautseko su ondarretik bezala esperantza hori nabarmen biztu eta indartu zen. Eta etorkizuneko Mesias izango zenari zuzendu zitzaion. Hau da, Jainkoak espirituz igurtzirik bidaliko zien erregeari. Honek bai ezarriko zuela Jainkoaren eskubidea eta justizia bere herrian eta mundu osoan. Esperantza ikaragarri horren betetzea, konplimendua, Nazareteko Jesusek hasi abiatu duela ospatzen dugu kristauok. Gure artean hori. Eta gizadiaren aurrean hori aitortzen dugu. Fede aitorpen hau, lehenik eta behin, Jainkoaren doain paregabe eta eskergarri gisa bizi dugu. Berak, Jainkoak, erakarririk bakarrik sinistu genezake Jesus dela diren guztien erregea. Bera dela benetan Kristoa igurtzia, Jainkoak igurtzia. Bere testigu zintzoa, hilen arteko lehen semea,
eta munduko erregen nagusia. Bera da, gu maite izan gaituena, bere odolaz gure bekatuetatik garbitu gaituena, eta Jainkoaren errege leinu egin gaituena. Berari aintza eta agintea gizaldi eta gizaldietan. Hortan ari gera, ospaketa hau egiten. Jesu Kristoren erregetza sakonera joz, geure bekatuen barkamenean datza. Jesu Kristok mundu honetako bekatua kendu egin du. Salbatu egin gaitu. Errege honek ez zuen dirurik, errege honek ez zuen armadarik, baina Jainkoaren autoritate osoa zuen bere baitan. Kontraste ikaragarria gaurko lehenengo irakurgaian, gizonaren semea hori da Jesus. Jainkoaren gana hurbildua eta beraren gandik aginte osoa zeru lurretan jasotzen. Eta evangelioan Jesus hau bera Pilatoren aurrean, hil aurretik errege handia batetik eta bestetik gurutzeratua, gizonen esku emana. Ahultasunean hila, fama txarrean hila, baina hau da diren guztien erregea. Eskerronez ospatu ez ezik, errege honek behar gaitu, gai egiten gaitu, bere testigantza emateko. Eta bere testigantza emateko modu bakarra da, berak bezala maitasunez zerbitzea. Mundu honetan geure bizia ematea. Itxura guztien kontra eta sinisturik berarekin Jainkoaren errege leinu gerala mundu honetan. Ahultasunean, ez aberastasunean, ez mundu hontako botere moduan, baina bai Jainkoaren presentziarekin eta bere ekintza salbatzailearekin. Egin dezagun orain gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue Jainko baita ahal guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, Jesu Kristo erregearen bitartekotzak babesten gaituela, dagiogun otoitz zeruko aitari gizon emakume guztien alde. Entzun jauna gure eskaria,
giza osoaren alde. Munduan, Jesusen erreinua adieraz dezan, bakezko eta justiziazko erreinua, pobreen onerako. Eska dezaiogun jaunari, Munduko herri guztien alde, gure herriaren alde, gerratearen zigorra sufritzen ari diren herrien alde, Palestina, Ukraina eta beste hainbat herrialde. Jesusen erreinuaren pakea iritsi dadin gure harremanetara. eska dezaiogun jaunari, Munduan zehar sufritzen duten guztien alde. Beren sufrimenduan, Jesusen hurbiltasunak poztu eta itxaropenez bete ditzan. eska dezaiogun jaunari, Geure alde ere egin diezaiogun otoitz gure jaunari. Otoitz berezia egin dezagun gaur Elkarrekin Bila proiektuan saiatzen diren voluntarioen alde, Jainkoaren erreinuko langile izateko indartu gaitzan. eska dezaiogun jaunari, Aita ona, zure seme Jesu Kristo erregetzat eman diguzunez gero, emaguzu beraren erregetza arnasteko poza. Jesu Kristo gure errege eta apaiz nagusiaren bitartez. Amen. Egunon, aurten 10 urte bete dira Elkarrekin Bila proiektua sortu zela. Hemen, Arantzazun, Frantziskotarrek eta laiko talde batek bultzatuta. Gizartean txertatzeko eta bizimodu duin bat izateko zailtasunak dituzten pertsonei laguntzeko ekimen bat da. Ekimen xumea, baina ona datozen taldeek biziki eskertzen dutena. Martxoa eta urria bitartean, 3 eguneko egonaldi bat eskaintzen diegu talde hauei, beraientzako inolako diru kosturik gabe. Egun hauetan, aisialde aukera ezberdinak eskaintzen zaizkie eta baita heziketa proposamen batzuk ere. 15 eta 25 pertsona arteko taldeak izaten dira. Aurten, 11 talde izan dira hemen, eta guztira 217 pertsona izan dira etorri direna. Gipuzkoatik etorri diren taldeak, Begizare, Aitameni, Lamoruz eta Oñatiko Zehar Harrera etxekoak izan dira. Bizkaiti berriz, Emaus, Iralako Jangela, Zubietxe, Lagunartean eta Izangai taldeak izan ditu. Eta Arabatik, Ogarralabes eta Besarkade etxea taldeak etorri dira. Honek jakina badauka kostu bat. Aurten, 38.219 euroko gastua suposatu du Elkarrekin Bila proiektuak. Batzuk, gogoratuko duzue, seguruenik, Garizuman diru eskaerak egin genituela proiektu honetarako. Egun horietan, 2010 euro bildu ziren, eta benetan eskerrak eman nahi dizkizuegu emandako laguntza honengatik. Datorren urteko proiekturako ere, eskertuko genuke zuen laguntza. Merezi duen proiektu bada eta. Eskerrak eman nahi dizkiogu baita ere, diruz lagundu diguten erakunde eta talde. Eskerrak beraz, Eusko Jaurlaritzari, Arantzazuko Fraiden Anaidiari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Oñatiko Udalari, Arantzazuko Adiskidei, Laboral Kutxari, Oñatiko Ulma Fundazioari,
eta Onaro taldeko Fagor Industriali. Hauen laguntzarik gabe ezingo genuke proiektu aurrera eraman. Eta eskerrak azkenik, bihotz-bihotzez, voluntario eta laguntzaile taldeari. Proiektuaren arima zarete eta benetan handia da egiten duzuena. Eta orain, voluntario talde bat aldarera etorriko da proiektu honetan egindako lana Jainkoari eskaintzeko. Proiektuaren memoria, lore sorta bat eta ogia ekarriko dituzte. Eskerrik asko zuen arretagatik. Senideok egigun otoiz Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Gizadia zurekin adiskidetzen duen opari hau eskainiz, apalik eskatzen dizugu jauna. Zure seme Jesu Kristoren merezimenduei esker, eman herri guztiei
batasuna eta bakea. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin. Gora bihotza. Eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zeure seme bakarra, Jesu Kristo gure jauna, pozolioz gantzutuz, betiko apaiz eta diren guztien errege sagaratu duzu, gure erospenaren misterioa burutu dezan, gurutzeko aldarean, bere burua opari garbi eta baketzaile eskainiz, eta izaki guztiak bere menpeko eginik. Zuri jaun guztiz handi horri eskura eman diezazun mugarik ez duen betiko erreinua, egiaren eta biziaren erreinua, santutasunaren eta graziaren erreinua, zuzentasun, maitasun eta bakearen erreinua. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen eta nagusitzekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten dio. Santu zara bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, apalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu, arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virgina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jainko al guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruela, zerera, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reina, egin bedi zure gara, zeruan bezala Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinesmenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue jaunaren bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza
Zukentzen duzu fondoko pekatua. Errokia Jaungoikoaren bildotza, zukentzen duzu fondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zukentzen duzu fondoko pekatua. Hona hemen Jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak kentzen duena, eta Jainkoaren erregetza ekarri diguna. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zurire etxean sartzeko, baina esazuiz bat eta sendatu ez. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Munduko sinismenik handiena banu ere, baitasunik ez badut ez naiz ezer. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun lagun Ondasuna behar zuei banatuta, mirariak eginda ere, baitasunik gabe, dena alfer alferri. Maitasuna non, han jainkoa, maita dezagun lagun urkoa.
egin dezagun otoiz. Betiko biziaren ogiaz janaritu gaituzu, jauna. Egizu, diren guztien errege den Kristoren esaneko izateaz pozten garenok, berarekin zeruko erreinuan betiko bizi gaitezela pobre guztiekin. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jesukristo munduaren errege aitortzea, Jesukristo egiaren testigu, morrontza guztien askatzaile eta mundu eta gizakien jaun aitortzea da. Eukaristia da gure sinesmen horren janari indartzaile. Jesusen erregetza onartu dutenen elkartea berritzen eta adoretzen duen janaria. Eskerrik asko zuen fedea gurekin abesten saiatu zeratelako. Eutsi itxaropen horri, agur eta beste bat arte, nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure bedeika zaitza dela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren bakea, eskerra